Arratsaldeon, muy buenas tardes a todos. Ongi etorri. Vamos a dar comienzo. Hasi egingo dugu prentsaurrekoa orain prentsa pasean pasatako pelikulak gaur goizean atal ofizialean, zinemaldiaren atal ofizialean. Misterios de Lisboa da filma, eta hemen aurkeztuko dute prentsaurrekoan ondoren bere zuzendaria Raúl Ruiz, eta antzezleak ere hemen dago, Adriano Luz, Clotilde Esme, Maria João Bastos, Ricardo Pereira, Alfonso Pimentel, eta ekoizlea Paolo Branco eta gidoigilea Carlos Saboga. Prentsaurrekoari ekin baino lehen, orain, zuzendariak hitz egingo digu, Raúl Ruizek pixka bat kontatuko digu nola izan zen hasiera, nola garatu den proiektua, oain proiektu bakana eta berezia. Ruiz jauna, mesedez? Proiektu honek maila handia du. Niri Portugalen egokitu zaizkidan lan guztiak bezala, 20 izan dira guztira, hola 30 urte hasi nintzen, ni filmak egiten. Maila handiko filma da, ze berraurkitu egiten ditut, zen izan diren ere lehen lanak. Hau da, telenovelak egiten dituen nik, telesailak egiten dituen mexikarrak 20 urten dituenean, eta abanguardeko antzerkiare egiten nuen. Beraz, beti, aldian behin, Txilera joaten naizenen edo mexikarrekin hitz egiten dudanean, esaten dut. Zergatik ez didate guztien egiten telenovela bat, hori baita gehien gustatzen zaidana, gustatzen zaizkite telenovelak, telesailak, dantzaren gaineko filmak, horrelako gauza gustatzen zaizkin niri. Eta Paulo bapatean hau aipatu zidan, hau da, hau zan ere bizi zikloa, bukatzeko modu bat izten baiti joa. Eta egitura simple batekin ez nuen lan egin behar, folletinan gauzak oso gaizki duaz, gero tokerrago eta gero mirari bat gertatzen da, loteria irabazten da, edo zerbait gertatzen da. Eta dena ondo ateratzen da noski. Baina telesailak edo folletinak tratatzen dugu. Adibidez, folletin klasiko bat izango litzake Stendhalen italiar kronikak. Stendhalek nolabai historia folletineskoak egiten ditu. Edo Balzac ere, esan daiteke, eta noizki Pariseko misterioak, beraz, hau gogo handiz egin dut lan hau, irakurri nuen historia, Misterios de Lisboakoa, lehen elkarrezketa izan nuen Carlos Sabogarekin, joilariarekin, eta hark esaten zidan, eleberrian, Misterios de Lisboako 3 eleberri horietan, negarrasko egiten da. Negarrasko egiten da, horri alde bakoitzeko 3 aldiz negarra egiten da. Beraz, horri bakoitzeko bat utzita nahiko izango litzateke. Hau da, ez bakarrik negarra egin, baizik eta baita ere ikusi, sufritu. Beraz, horretan ibili nintzen, pelikula egiten nuen bitartean, eta asko entretenitu nintzen. Ez dakit erantzun diodan zerbaiti, nik arazoa dut ez ditut ondo ulertzen galderak, eta horren beste zerbait erantzuten dut beti. Ederki, orain galderen txanda erikiko dugu. Unetxo bat, mikrofono hartu arte. Ruiz jauna. Ni Txileko aldizkari baten horrazkaria naiz, zinegrama eta jakin nahi nuke, zer modu zauden osasunez, eta ze proiektu dituzun, zuk beti Txilekin lanean aritu zara, askotan itzuli zara, naiz eta 35 urte kanpoan izan. Jakin nahi nuke ze proiektu dituzun, Misterios de Lisboa egin ondoren, eta gero ze egingo duzu Txilen, duzu proiekturik. Benetan jakin nahi duzu? Bai, noski. 2 puntu. Hamlet antzerkian. Gero, La noche de enfrente.
gero variazio bat egin behar dut Lisboan Paularekin El niño que enloqueció de amor, gero baita ere egin nahi dut pelikula handi bat Mapucheko altxamenduan hiltzen hiltzuten gobernadore batik buruzko historia 1600ean Espainian ja hitz egiten hasi zirenean negoziatu egin bertzela. Dozen erdi bate proiektu ere izango ditut eskuartean, baina horregatik galdetu dizut benetan jakin nahi zenuen erantzute. Azkeneko galdera, noiz joango zara Txilera? Noiz? Datozen hilabetetan agian? Nire denbora jainkoak eta sendagileak uzten didatenean. Hau da, azaroan. Liburu bat ere baita artean duzu. Bai, urtarrilean edo. Azaroan edo izan barko du. Bai. Eta ondola du izena liburuak? Liburuak, bai, Hamlet, Daniar baten historia. Nik idatzi nuen, ze bestea oso irakurria da, beraz nik orain idatzi dut. Siguiente pregunta, por favor. Tengo galdera mesedez. Je vais poser ma question en français. Bonjour. Galdera frantsesez egin nahi dute. Egunon, Raúl, naiz, zinema direkolan egiten duen, baina baita ere zinema kritikaria naiz. Zure filma ikusi berri dut, eta lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkizut, ze placer eta ze inteligentzia dagoelako pelikula osoan. Nik galdera bat dut, naiz eta pixka bat egin duzu folletinaren egituraz, baina dueloaren momentuan, duelo hori, ez den azkenean gertatzen, hor badago unetxo bat non ematen duen after image bat dagoela, suizidio faltsu bat, mutilaren suizidio faltsu bat, gero ikusten dugu nola ume hori berriro ateratzen den. Eta hori azkenean, horreko gorakarri dit, Calderón de la Barcaren La vida es un sueño, badakite ez dela zuk jatorrian buruan edo gogoan zenuen novela, baina bai, benetan pentsarazi dit Calderón de la Barca ekarri diko gora, hau da, ikusi ditugun guztiak ilusioak besterik ez direla izan. Espiritu baten ilusioak, beraz hitzik ez pixkat honi buruz. Une hori filmean non guk ikusi dugun bertsioan, ze badakit beste bertsio luzeago bat duzula, eta hori gelditzen da pixka bat iluna, beste puntu batzuk ere argitu dituzu. Eta gero badago ere beste elementu bat, hau da, apaiz hori arreba ez daukana, orduan, nor da Doña Antonia hori? Eta bai, nor da Doña Antonia? Apaizak ez badu arrebarik, orduan, zergatik du komatxo artean Doña Antonia izena duen arreba bat? Bueno, bertsio luzea ikusi behar da erantzun aukitzeko. Erantzungo dut, erantzuteko zein den azkenean suizidatzen den duelo horretako pertsonaia hori. Bueno, adibide ona da, jakiteko zer egin behar den zenbait okasioetan, hau da, rodaje unean hartzen den erabakiak nolako diren ikusteko. Nik erabaki nuen duelo hori hasieratik bartzela bukaera arte bere atariko guztiekin. Gaztelaniaz? Bai, gaztelaniaz zengo dut. Bai, eta buratu zitzaidan, txorak ere bat egitea, hau da. Erdiko pertsonai nagusia duelo bat izan dezan, zuzera, hain zuzen, eta dueloa bat bazuen, eta gero nolabait kanpotikan ikusten zen, eta figurante bat izkatu nion bera bezala joateko, eta ekarri zidaten mutiko bat, oso gaztea 14 urte zituen, eta niria ahaztu egin zitzaidan hori 2 hilabete lehenago eskatuan nuela, eta, zengo du nikoen honekin, mutiko honekin, eta orduan pentsatu nuen, hasi nintzen pentsatzen, eta bapaten esan nuen, sendagilearen egingo dut, baina mutikoak ez zeukan sendagile itxurari. Beraz, azkenean, gogoratu nintzen,
eskualde hartan, Portugaleko eskualde hartan, eta batez ere gorago Sintran, Europako alde guztietatik jendea etortzen zela, gazteak etortzen zirela suizidatzea. Beraz, irutu zitzaidan, dueloaren eszena horretan gainjarri egingo zela norbaiten eszena, bere burua heltzera di joana. Imagina dezagun ingeles bat bere burua hiltzez joana, ingelesak maniatikoak dira. Eta erabaki du hortxe suizidatuko dela. Eta guzti hori alde berean hor dago duelo bat, eta ezin du lasai suizidatu, beraz itxoin egin behar du duelo hori bukatu arte. Eta gero iritsi eta suizidatu egiten da, baina hori zan garrantzitsua, ze niretzat importanteena zen sortzea, niri asko gustatu zaidan emozio bat sortzea, hau da kuadroaren atzealdean dauden gauzak. Jeronimus Bosch ikasi eta Bruegel ere bai, elementu urrunekoak batzutan dira gertuen daudenak baino garrantzitsuagoak. Beraz hori egin nahi nuen. Nik badakit batzuk baita ekoizlea ere, hori mamu film antzeko bat ematen zuen zela, baina ezagutzen horrelakoa hori izango zen, anaiaren, zure anaiaren mamua, dukesaren anaia, Clitonen anaia. Eta beste galdera zen? Doña Antonia. Bere arreba dela. Bueno, telebistako telesaila ikusi behar da, eta jakiten da Doña Antonia alaba dela, emakume zoragarri baten alaba dela, Anacleta de los Remedios izena du. Eta bakailua saltzen duna. Eta bere alabaetako batek Inesen aitengandik babesten du. Eta bilakatu egiten da emakume askoren irudian, baina Inesen gurasoen horiek ere esterezen agertzen dira. Eta baita ere babestuak, askoz ere asexualagoak direnak. Dena dela ez da garrantzitsua ze harreman sentimental dagoen. Badakit pixka bat arbitraria dela esatea, eta ez badago hemen zer egiten du hark hemen. Baina hemen besterik gabe jolasten ari naiz punto suspensibo batzuekin. Hau da, asko gustatzen dena beti punto suspensibo batzuk jartzea eta ariak askatuak ustea. Zuk ari bat aske usten duzu eta ikusleek nolabait itxi egiten dute, ikusle irudimentsuak ikusten dute eta irudikatu egiten dute, imaginatu egiten dute aldi berean. Horrela pedante jarriko banetz eta gertatzen zait, batzutan ala jartzen naizela. Don Federikoko bigarrenaren korteko poeta bate gogorakarriz, ikusitako irudiaren eta imaginatuko irudiaren arteko aldea, hori da, ez du behar horrek itzulpenik uste dute. Beraz, ikusi eta ikusten dut horregatik, eta imaginatu. Ikusi eta imaginatu beraz, horrekin ari da hitzjoko bat egiten. Nire maitea urrun dago, baina irudi hori imaginatu egiten dut, jakinda, imaginatzen dudana ez dagoela hor. Beraz, ondo pentsatzen badut, badago nolabaiteko zinea egiteko modua, hau da. Ikusten direnak eta imaginatu egiten direnak, ikusi eta dibisatu. Eta ari solte horiek beti hor. Siguiente pregunta, por favor. Era, mesedez? Kaixo, niri gustatuko litzaidake. Kaixo. Zuk pixka bat hitz egitea. Antzerki elementu hori ez, teatrotxo hori, joa hori oparitzen diotena, eta ipui kontatuarena, pertsonaia antzestuarena, tragedia hori bizitzen dutena, horri buruz pixka bat hitz egitea. Berriz ere, ari soltea, ze antzerkia ikusten du eta
komendatu egiten du gertatzen dena, bai, iruzkin bat balitz bezala. Baina, pentsatzen bali baduzue, azkeneko irudietan, aurra segurenez hil egiten da. Eta, esaten dute batek hiltzen denean, bizitza oso ikusten duela behien aurretik pasatzen, oso bizitza gutxi duen aur batek imaginatu dezake izan zezakeen guztia. Izan zitekeen guztia hori da filmaren aukeratako bat, hau da. Benetan ikusi dugun guztia berak imaginatu zuena besterik ez da azkenean hiltzen zen bitartean. Hurrengo galdera, mesedez. Mejor iremos ver la película otra vez. Hobe izango da pelikula berriro ikustea. Barkatu mikrofonoa. Bai, gustatuko litzaidake galdetzea Maria Joa hori, eta gainerako antzeslei, zer den Ruiz jaunarekin lan egitea, nolakoa den pertsona horren karismatiko batekin lan egitea, hainbesteko irudimena duen pertsona batekin lan egitea, zer den? Bueno, voy a intentar... Bueno, saiatuko naiz. Erantzuten, espainolez erantzuten. Castellano? Bueno, niretzat oso gauza ona izan zen. Hori da nik egin dudan lehen filma Raulekin, espero dute askoren lehenengoa izango dela. Raulek esaten duzun bezala oso karismatikoa da Raul. Zuzendari gisa, ez dut zertan esan, baina zoragarria da, uste dut. Eta pertsona gisa oso gauza ona izan zen bera ezagutzea. Eta oso horreza da berarekin lan egitea, ze ez dakit nola egiten duen, baina lortzen du gu eramatea berak nahi duen tokira, gehiegi eskatu gabe. Nola baita esateko magikoa da berarekin lan egitea, ze egia esan lortu egiten du gu eramatea bera nahi duen tokira, baina askatasuna handiarekin, inteligentzia handiarekin. Oso gauza ona izan zen niretzat eta oso pozik nago eta oso harro nago egin dugun lanaz. Se habla muy bien, castellano. Gracias. Pienso que para todos... Eta pentsatzen dute denontzat hala izan dela, ze uste dut hor ikus daitekela Raulek sortu zuen energia guztia, errodaje bitartean, uste dut hori ikus daitekela filman guztiok, Rosal, eta ni, edo Ricardo ere bai, bueno, lagundu ez pixka bat ere hemen erantzuten. Ez dut espainola hitz egiten. Portugesez, edo inglesez hitz egin dezaket. Lehenik eta behin, niretzat, atsegin handia izan zen Raulekin lan egitea, gizon zoragarria delako energia handia du, eta gauza asko ditu guri irakasteko kulturalki irudia handiak, edo irudia asko ditu barruan guri erakusteko. Amets bat izan da niretzat berarekin lan egitea, oso pozik gaude, hemen gaudelako berarekin batera noski, eta espero dugu beste pelikula gehiago egingo ditugula Raulekin. Siguiente pregunta, por favor. Hurrengo galdera, mesedez. Kastinean, esan diteke, zuzendari asko daudela, Adrionok antzerkia zuzentzen du gure lagunak, ez zuk ez, zure izan astu zait, Alfonso telesailen zuzendari da baitere. Galdera gehiago, mesedez? Bueno, yo soy de Brasil. Brasilgoa naiz, eta gustatuko litzaidake jakitea lehenik eta behin zergatik pelikulako jende guztiak portugesez hitz egiten duen, eta pelikula Brasileraino iristen da, ez? Brasil novelan dago,
Eta beraz gidoian ere hor dago. Izan ere gidoian aurreikusia zegoen Brasilen hasten zela eta pertsonaia bere bizitzaz gogoratzen dela Brasildik begiratuta. Eta hasiera ez erabiltzea, Brasil ez erabiltzea hasiera gisa da, bueno, dezagun idea magikoa dela. Film hau norbaitek, 10 urte dituen pertsona batek irudikatzen du, eta bera da pertsona bera azkenean, eta bere elementu brasildar hori komatxortean aurkezteko nik esan behar nuen. Telesail brasildar bat zela, hau da, konprimitua aspirina batean balego bezala. Eta eleberrian dagoena funtsean da Portugalen irudi bat 16. mendean Brasil gisa, estatu batuak gisa, mundu guztia aberatsak egiten den tokia da, Brasilek edoten den guztiak aberatsak dira garai hartan itxuraz. Eta milioinario asko, esoteriko, masoi, liberal asko daude, anarkistak. Brasil oso lurralde magikoa da eta azal ezina ere bai. Garai horretako jendearentzat egia baldin bada. Oliveira Martínezek kontatzen duena, gaur egungo Portugalen historialaria dena, bada hemen dundum afrikanoak dantzatzen dituzte, baina horiek Brasilik ere badatoz, beraz. Nik beti buruan izan dudan zerbait, berarekin zerbait egiteko, edo antzerki bat edo zerbait. Hau da, musika gile eta poeta brasildarra beltza, eta izena du, nola du izena? Domingos zeo zer da. Bai, bueno, bai, pertsonai gisa, pertsonaje tragiko bada. Domingo, ez dakit zer, Balbos. Barbosa, Domingo. Barbosa y Amae. Pertsonaia bohemioa. Pertsona horiek hemen eta hor daude eta bete bapatean elkartu egiten dira. Eta partikula batzuk elkartzen dira, moduan elkartzen dira. Eta lehertu egiten dira eta filma sortzen da. Hurrengo galdera, mesedez. Anatzean. Buenas tardes. Arratsaldeon, ulertu dut, hau guztia sail baten parte dela, hori argitu mesedez, eta bigarren galdera da, banaketa orduan, 4 ordu eta 10 minutu pixka bat korapilatxua da pantalla eramatean. Nola zineman esan nahi dut, zinemaretoetan, horri buruz zerbait esango aldidazu? Ezakit, galdu egin zerixat orientazioa. Nun da? Bai. Telesaila eta, proiektu baten parte da. Zinemarako 4 ordu egitea, 4 ordu terdi egitea, abantaila da jende asko ez dela jungo pelikula ikustea eta hori atsegina da. Ez ekoizlarentzat, baina ekoizlarentzat ikuset ere bai. Eta niretzat ere, nik aspaldidanik nahi nuen zerbait zen, hau da, nahi nuen espazio guztia da, filmak arnasa hartzezan. Gogoratzen naiz, pelikula luze batzuekin, Saia Israel lehen film indua, eta bertsio induak edo
pelikula luzeen bertsioa gero motzago ateratzen zirenak, italiarrak adibidez, nik ikusten dituenak gogoratzen ez pelikula italiar bat, ikusiko nuen 10-12 bat urte nituenean, eta hain luzea zen eta eguneroko gauzak gertatzen ziren eta oso fondo dramatikoa zuen gerra, eta filma bukatzen ari zenean, negar egiteko gogoa eman zidan. Uste dut ez nuela inoiz negar egin dramarekin. Uste nuen bukatu egingo zela, ze ohitu egin nintzen pertsonaien gana. Uste nuen nire familiaren parte bat zela. Hau da, hori da telesailek duten indarra, hori da, telesailek egiten dituztenak suerte hori dute, hau da, eraldatu egiten dituzela pertsonaiak eta familia bateko, herrialdeetako familien parte bihurtzen dute pertsonai hori, eta hori arte popular hori asko interesatzen zait. Ez dut esaten hori esan behar dudanik haien alde hitz egiteko, ez dut zertan ibili besteen lanak goraipatzen, baizik eta espazio hori erabiltzeko. Hau da, gizadiaren, historiaren parte honetan dena hain bizkor doanez, ondo dago distantzia pixka bat hartzea. Eta filmaren barruan oso ondo dago distantzia hartzea. Hau da, egitura guztietan, egitura sozial guztietan, badago alderdi bat, el involvement, dela involvement, hau da, tartean egotean, eta barruan egotea eta distantzia batera egotea. Hau da, distantzia hartzea eta kontemplatiboa izatea. Horrek ez du esan nahi, paisaiak begiratu behar direnik eta jendea hilarazi behar denik. Baizik eta, norbait adibidez sudurra azkatzen paisaia hartzen daiteke eta gudu bat zen daiteke desertu huts bat, hori ez da. Beraz, hori da alderdi bat eta bestea da hainbat antzezleekin egitea, hau da, gogotsu dauden antzezleekin, eta nik amen aldiot behar diet hemen film honetako antzezle guztiei, ze benetan gogo eta grinarekin lan egin dute filma hau egiteko orduan. Eta ez zen denbora guztian garrasika egoten Oscar irabaziko zutela baizik eta oso pozik zeudela piknik antzeko honetan lan egiteaz. Ze komedia kasero, etxean egindako komedia honen sekretuak dira, hori jatetxe txikiak bezala, txiki dinen onak direnean, ez? Beraz ez da indarkeriarik egongo platoan, setean. Indarkeria kamararen aurrean dago, baina niri inork ez nau suminduko, ze ni ona etorri naiz lasai egoteko, eta siesta egiten utzi zadaten eta garrasika ibiltzeko batez ere Argentina arketiko batek zantzuen bezala, nola filma daitezke zuduzun ahots me horrekin nola egin dezakezu pelikulak? Berriz ere, beste zerbait erantzun aldut, galdetu didazuten beste zerbait erantzun aldut. Hurrengo galdera mesedez. Ez pixka bat osatzeko nire lankidearena, berak galdetu du eta nik ere jakin nahi nuke nola den ze telesailetatik abiatzen den pelikula, ze iraupen duen, detaile pixka teknikoak dira. Telesaila beste zerbait da, hor itxuraz irudi berak daude, baina esate baterako badaude estena batzuk, telesailan daudenak, baina hemen ez daudenak, gero badaude ere bai pelikulan dauden eszenak eta ez daudenak telesailan, Aita Rindiz bere gelan dago, bere oroitzapen gelan dago, hori ez dago telesailan adibidez. Eta telesaila askoz ere oinarrituago da eta parodikoagoa da. Askoz ere omenaldi bat gehiago dago, Castelo Brancori omenaldi egiten zaio. Ez da, egile filma bat balitza zela. Hau da, hildo narratiboa nolabait deitzeko, askoz ere indartsuago da telesailan ataletan banatuta dagoelako, noski. Eta gero gaina kontuan hartzen badugu, metafora hau da, zineman, bi mutur daude, bat Guillermo Tell eta bestea Sankurko Batalla. Guillermo Tellek gezi badu eta sagarran ematen dio bere semearen buruan.
hor direkzionaltasun sendoa dago bat Sankurreko batailan ingelesek mendean hartu zituzten frantsesak eta Robin Hoodek geziak botatzen zituen. Ez zian geza bat bakarrik, baizik eta gezi mordoa norabide guztietan. Niri da hori gustatzen dena. Eta hori da folletinak duena ona, ez gezi asko. Siguiente pregunta, por favor. Horrengo galdera mesedez? Luis jauna nolabait? Gaixo xamar egoteak bizitzaren zentzua aldarazi zizun. Ez dakit gauza gehiago egiteko gogoa edo... Ez, inola ere, nik abantaila bat zentzen, hilda egon nintzela. Eta hori asko zer interesgarriagoa da. Baina hortik beste ideia bat atera daiteke filma baterako. Bai, hortik txilera joateko gogoa sortu zitzaidan, baina aurka egin nion. Ze, uste dute hilda gero, hildako guztiak txilera doazela. Hori da, nudan ideia paranoika bat, hau da. Norbait gaizki portatzen denean, infernura joan ordez txilera joaten da. Bera, zu txiletik atera zinen, bai, infernutik ateraz. Baina orain demokrazia dago. Gustatuko litzaizuke Txileen berriro, bai, baina zerbait galditzen zaie oraindik hor. Kutsatu egin ziren. Diktadura, gobernu autoritario edo injustua izateaz gain, infekzio bat ere izan zen herrialdearentzat. Infektatu egiten da. Oraindik ere asko gelditzen da, ze eskuineko gobernura itzuli gara, bai? Bueno, eskuin hau esan beharra dago, zintzua esan behar da, eskuin liberal bada. Esan beharra dago, diktadura ere teknikoki liberala zela. Orain, deno ditzen zaio liberala, baita ere sozialista ditzen dute edo zerri. Adibidez hemengo gobernua sozialista da. Galdera gehiago? Sí, quería preguntarle por... Galdetu nahi nioke ekoizleari, ze garbi gelditu, ulertzen dut filma sortu egiten dela telebista sailetik aurrera. Eta ara baldin bada, nola buratu zitzaizuen eta saila filman egitea. Liburua zegoen edukia izan zitekeen Carlosek idetzi du gioi bat eta uste dut oso kompletua, oso osatua dagoela eta nolabait lortu egiten duela itzultzea liburuan ez zeudenak gauzetara, ze liburuan gauza asko daude ulertzen ez diranak. Eta hortik Raulek askatasun osoa zuen gidoi horretatik berak nahi zuena egiteko. Hau da, gu konpromiso bat gendun serie bat egiteko, eta hasiera eta amaiera bat egiteko, ze horrela finantzatu genezakeen proiektua guztia. Eta hortik sortu zen, hasiera batean, 100 minutuko bi zati zen bartzu da, baina azkenean 55 minutuko 6 tarte egin genituen, ustekabera ginen zen. Eta gainera, Raulen ideiatik atera ginen, hau da, pantailan, erakutsi nahi zen aldean zegoela telesailarekin. Eta hortik aurrera oso gauza komunak daude, berdinak, baina oso gauza desberdinak ere bai. Nik erantzun nahi nioke historiari nola banatzen den filma bat 4 ordu eta 10 minututan ekoizleari gisa esan dezaken izango dela 150 pelikula ekoitzi ditut nik eta ez dut inongo beldurrek 4 ordu eta 10 minutu horri pelikula ona baldin bada bere publikoa aurkituko du eta bere pantailak hartuko ditu munduko parte guztietan. Filma txarra baldin bada ordu terdi badu ere auskalo gertatzen den. Beraz, ni ekoizle gisa ikaragarriena da ze erantzuna dagoen honekin ze munduari bide ematen diogu eta hasi egin gara besterik ez estreinaldi bermatuak ditugu filmarekin eta telesailarekin ia mundu osoan. Beraz, gustatuko litzaidake ikustea Espainiako film bat horren ondo funtzionatzen.
Ha dicho que tiene... Esan duzu, jada, film bat pentsatu duzula mundu osoan banatzeko, eta Brasilen banatu behar duzue, bai Brasilen baditugu kontaktoak eta banatzailea Sao Pauloko zinemaldian, 23an aurkeztuko da, eta han bukatuko dugu banaketa eta salmenta, telebista kate batean. 23 irailean ez urrian. Txilen ikusiko dugu. Eskari asko ditugu, orain ikusiko dugu konkretatzen jungo gera bizkanaka. Espero dut Espainian ez da decepzio bat izan guretzat, oraindik ez gaur aurkeztu da. Espainol bakar bat ere ez du ikusi, baina bihar jakingo dut. Adibidez, telebistan badu artek aurre erosi du, telebista grekoa, Raik ere bai, eta Suizak eta Portugalko telebistak erosi dute. Galdera gehiago? Eskerrik asko denoi etortzeagatik, eta mila esker zuei. Gracias.